orain bai jolasa. Jolasa? Ezta? Jolasa. Jolasa? Jolasa. Jolasa, bai. Bai. Bikote, denboraldi guztietan jolas bat egiten dugu gonbidatuekin eta informatu gara eta egin dugu investigazio sutsu bat. Superlatza. Eta badakigu gaurkoan jolasa zuek ekarriko dizuela. Bai, Bai, zuek. ezta? Zuek egon zarete gude hitzen, ez da, denbora guztian? Ja. Ez dakizu. Gu etorri gara gonbidatu bezala, ez lan egitera, no? Baina, ez zarete zuek egon gude hitzen egun osoan zeharrala? Aritzan epe mesede, Ni nintzen, ez duzu oso ikerketa hona egin, esan berra. Egia esan ez, Zertara oso detektibe honak. Ba ez, baina begira hementxe nagoz, Kalaskako denboraldi berrian berrikuntza asko datoz, eta horietako bat ni nahi. Zelako sorpresa. Ke sorpresa! Orduan zuek ekarriko dituzu jolasak? Hori da, nik ekarriko ditut astero gonbidatu guztientzat jolas oso divertigarriak. Eta lehenengo biktimak zue biok izango zarete, Joldi eta Iter. Gustatzen zaila, Toma! Bueno, maitia, gaurkoan izugarrizko joku divertigarriak jarri dizuet. Asko gustatuko zaizuela ziur nago. Jokua diseinatzeko zuen antzeslanean inspiratu naiz. Eta ez gara plataforma baten gainean jarriko, baina plataformatzat edalontzi hauek ditugu. Baina ikusten duzuen bezala, karta sorta bat daukagu. Eta, bitaldetan banatuta zaudete dagoeneko, beraz, banaka putz egin beharko diezue, edalontzi gainean karta bakarra geratu arte. Eta galtzaileak edalontzi barruan dagoena edan beharko duzue. Ai, ama. Zer dago? 3, 2, 1... Guazen! Fuerte Joldi, Fuerte baina sua bere bai, Denak erortzen badira berriz karta baraka osoa gainera. Bai, bagoa. Ui, hemendik ondo daz, Ai. Bueno, lagunok, akatu zaizue, galdu egin duzue eta topa egin beharko duzue. Guztia trago batean eratea nahi dut, Venga, dute. Bueno, baina zer da hori, ez duzu edan da. Proposamen bat egingo dut. Eta ikusiko dugu ea irabazle honak diren. Zuek ere tragoska baten batera animatzen zarete? Venga, txiki bat. Benetako irabazleak dira, txalo bero bat beraintzat. Eskerrik asko eta musu erralde gaur. Agur! Agur. Agur!